Euskal Herriko Unibertsitateko Kultura Zientifikoko katedraren maiz egiten diren galderak. Hauek Natalia B eta Natalia 3 dira, 2100 urteko lurtarrak. Gizaki berdin-berdinak dira ikuspuntu genetikotik, alegia klonak dira. Hauxe da Natalia, Natalia B eta Natalia 3-ren arbaso komuna, bien ama da nolabait esateko. Nataliak pare bat klon nahi zituela erabaki zuenean, nukleotransferentziaren teknika aukeratu zuen. Dakizunez, zelulek nukleoan gordetzen dute informazio genetikoa, bertan dagota DNA. Hau, Marisa da, obulu emailea. Bere obuluak eman zizkion klonazio enpresari eta zientzialariek nukleoa atera zieten. Gero, obulu horri Nataliaren nukleoa sartu zioten. Marisaren nukleoan 23 kromosoma zeuden. Nataliarenean berriz, gerriminala etzen zelula batetik hartu zutenez 23 kromosoma pare. Ondorio guztietarako, obulua ernalduta balego bezala da. Baina Nataliaren informazio genetiko berdin-berdina darama. Nataliaren nukleoa daukan obulua kultiboan mantentzen dute astebetez, eta gero ama subrogatu bati ezartzen diote. Hala, ordunaldia amaitzean, Nataliaren kopia genetiko berdin-berdin bat daukagu, DNA nuklearrari dagokionez. Hau guztia baliteke 2100 urtean gertatzea, edo ez. Gaurkoz, teorian egingarria dela baino ez dakigu. Izan ere, auzietiko ezagunez gain, oraindik badaudeta menderatzen ez ditugun prozesu biologikoak.